Euskara Planek enpresen lehiakortasunari egindako ekarpenak ikertzen ari gara. Bistan da, enpresen lehiakortasuna ulertzeko modua asko aldatu da azken 40 urtean. Diruari baino ez begiratzetik, aldagai ekonomikoak, sozialak eta baita ingurumenekoak ere kontuan hartzera pasa gara. Urte askoan Euskara Planekin euskara bizi berritzen ari direnen artean 4 esperientzia ikertu ditugu oraingoz. Tanobat, Ikerlan, Eika eta Fagor Elektronika. Eta 4 kasu zehatz horien azterketari esker ondorioztatu dugu, enpresaren lehiakortasunari lotutako 14 ekarpen egin dituztela Euskara Planek. Euskara Planei esker kudeaketa integralean sakondu dute enpresek. Enpresako arlo ezberdinetako lankideen arteko ezagutzaren transferentzia areagotu da. Euskararen kudeaketan ikasitakoek nazioartekotze prozesuetan hizkuntzen kudeaketa hobetu dute. Enpresa iraunkorrago bilakatzen du euskara eta beste zehar lerro batzuk lantzeak. Langileen inplikazioa areagotu egiten da enpresako proiektu batetako parte diren neurrian. Liderrek euskararekiko modu eredugarrian jokatzeak langileen atxikimendua handitzen du. Euskara Planak aukera ematen du beste batzuekin proiektuak garatzeko. Norberaren hizkuntzan lan egiteak langileen gogo betetzea areagotzen du. Pertsonen garapen pertsonala eta profesionala areagotzen dira. Euskaraz lan egiteko aukera eskaintzeak langileen erakarpena eta errotzea indartzen ditu. Modu kolektiboan lan egiterakoan lankideen talde sentimendua areagotzen da. Langilei lanean euskara ikasteko eta erabiltzeko aukera bermatzeak langileen aukera berdintasuna indartzen du. Euskara Planei esker inguruko lurraldearen garapenean ekarpena egiten dute enpresek. Zerbitzua euskaraz eskainita edota euskaraz lan egiteko aukera eskainita, ekarpena egiten diote enpresek euskararen bizi berritzeari. Euskara Planei esker eragiten dugun inpaktua areagotzeko esperimentatzen jarraituko dugu.